Ni naiz kapitan pilotu, ni naiz kapitan pilotu, egin behar zait obeditu. Kaixo launak, gaur ez naiz ni izango kapitain pilotu, baizik eta Raquel eta Santi izango ditugu, eta nik egin beharko dut, obeditu, bai, obeditu. Hau ez da itxasontzian lema, ez da timoia, badakizu zer dan, paella bat. Eta gure gaurko onbidatuakin, eharra paella ingo dugu. Badakizu nondik handatuzten? Ha, Valentziatik, juhu! Kaixo launak eta ongi etorri bikote, zer moduz? Eskerrik asko, hemen gaude. Guztua, ez da? Bueno, Raquel eta Santi, ez da? Bai. Santi o Santi, hemen ja... Bueno, Valentzian Santi, hemen Santi. Santi, vale. Ni han Josep, eta hemen Jose. Ala izatea. Bueno, Valentzitik etorri zeate, eta paella egiten hasi zeate, hemen... Bueno, Zaldibi buelta guztirako, ez da? Bai, Zaldibira etorri ginen, orain dela 2 urte, eta, bueno, paella egiten ari gara. Ze hemen ona. Zaldibin eta Euskal Herrin. 2 urte, eta ja hizkuntza hain ondo menperatzen dezue? Bueno, pizka bat. Pizkanaka. Poliki. Lasa ditzen behar retorban, ez da? Vale, ados. Bueno, eta gu beti te deula hemen paellak eta zer gauza botatzen jola, batzu tipula, bestia txoixua, bestia ez dakize, gaur benetako paella Valentzia reiko dugu, ez da? Hori da, bai, benetako paella eta... betiko osagaiakin, baina, bueno, gure polemikak daukagu ere, bai, horrekin, bai. Vale, karo, segun ze baiara tanta, segun non zaudeten, zuek zehazki, Valentzia hiriburukoa zeate, o nundikan zatozte? Ni Alakantekoa. Ah, Alicantekoa zea, vale? Eta ni Burjasotekoa. Herri Valentzia iparraldean. Vale, oso ondo. Adi lagunak, benetako paella ikasiko dubiten, eta ez moitu, saio erra dator. Bueno, lagunak eta bikote, normalian ni garatzen dut pausuz nondik noa ibiliko gean, baino gaur zuen eskura usten dut nik ikasteko nago, eta, a ber, kontatu nola ingo dut paella, bai. A ber, lehen aragi prestatu, eta hau da, untzia, bai, eta oiazku. Ados. Eta, bueno, moztu behar dugu, eta gero, oliba olioa, eta berotu, frijitu ondo, ez da? eta frijitu ondo, bai. Eta hori, inora batik, inora... Vale, inora tomate lehorra bezala da, hemengo txorixero bezala... Bai, antzekoa. Eta zuek ekarri dezue hor ja prestatuta, ez da? Hori da, hori da. Ados, vale. Eta gero, bueno, apartatuko dugu, paella bertan. Bastarretan utzi, ez da? Hori da, eta erdian jarriko dugu lekak. Lekak, goxatzen, ados. Bai. Vale, behin lekak goxatzen ditugunean, norekin jarraitu behar dugu. Urrengo urratza zein da? Gero... Ja, pimenton de la vera. Vale. Goxoa. Vale. Eta gero azkar, tomatea. Vale, bai, piperra ez erretzeko, ez da? Bai, Orduan, botako dugu, ja tomate ukiko dugu prestatuta, zen moztuta, raiatuta, raiatuta, vale, oso ondo. Orduan geho botako dugu tomatia, eta azafraia eta noiz botako dugu. Azafraia? Bai. Hori gero. Beranduago. Azkenean, igual. Bai. Vale. Gero, hor ikusten dugu, erromerua da kaula. Noiz botako dugu erromerua? Gero ja, salda prestatu... Tala honian. Bai. Vale, oso ondo, eta gero hor babarrun handi horiek... Bai, hori izan behar da garrofoia. Vale. Baina hemen ez dago. Euskal Herrin ez dago garrofoia. Guk saiatzen ari gara nekazari batzukin hitz egiten, eta ea... Hemen landatzeko. Hori da, hori da. Saiakera txiki bat egin dugu, bueno, herriko pertsona bat egin du, landatu du garrofo, eta nahiko ondo atera da. Bai, nahiko ondo. Garrofoia da, a ber, da, babarrun bat bezala, da, baina bat da, baina potoloagoa da, ez da, hola, ilunogoa, ere bai, ez da, berde intensuagoa daka. Eta beti eramaten dut paella berrentzarrak hori eukin behar du, ez da? Eta garrafo naturala oso ona dago. Ez dauka zerikusirik garrafo kongelatu hori supermerkatuan dena. Eta geroan arroza nola ez da? Bai, noski. Bueno, ba, lanai ekingo dugu. Hemen, ze botatzen dugu?
gatza eta piperra, nola egiten dezu? Gatza pizke bat, bai. Baina, bueno, olioa eta gero ja gatza. Gatza gainetikan, da bertan ingo dugu, ez da? Bai. Bueno, martxa jarriko dugu, ez da? Bai, noski? Bueno, hemen, metxeruakin prestatuta torre naiz, Hau jarriko dugu hemen. Emango jo energia, haber hau pixutak hau, hau barroan sartuta, oso ondo. Eta, irurak piztuko deu? Ez, erdiko bakarrikan? Lehenoa bakarrik erdiko. Vale. Orduan hemen jarriko jo. Vale. Emateu martxa hartu dula. Gogorra, azteko. Vale, egurra. Hau ez da? Eurre. Venga, oso ondo. Hoi martxan dakau. Eta, goaz, ez dakit zuen nahi dezuen tomatia raiatzen jun, edo leka garbitzen, o nola banatuko etuko lanak? Ni lekak. Venga, eta zu tomatia raiatuko zu? Ondo. Meka txela marrik, hau txikila gatzen nahi zait, eta egin zait eta. Vale, Venga, etorri, hemen jarri, hemen goizuta hau, hemen goizu raiatzeko, Xanti, hau ondo? Vale. Eta ontzi bat bertara botatzeko, ez da? Jarki. Venga, oso ondo. Bueno, a ber, kontatu. Zaldibin, baserri baten biziziate, nola da, Alicanteko bat eta Valentziar batek nola bukatzen dute hemen. Badaki gaina, oinez etorri sinatela. Bai. Katxida, amarra. Kontatu, pizka jendiai. Bueno, bizitzaldaketa nahi genuen. Nik azetaria naiz, eta Xanti Lorezaina. Vale. Eta, gure bizitza irian, Valentzin, zen oso estresatuta, eta hori, eta... Valentzin hiriburuan bizi zinaten? Han ezagutu zinaten? Bai. Hiriburuan? Bai. Eta, bizitzaldaketa nahi genuen, eta hasi ginen... Zenbat olio botakoet? Txorrota da erbat, ez da? Pizka gehiago. Venga, hola xe. Eta bizitza aldaketa nahi zenuten? Bai, eta etxean bila hasi ginen, hasieran Katalunian, hurbiltasunagatik, hizkuntzagatik, noski, baina ez ere zaurkitu genuen, ez ere ez genuen aurkitu. Eta, zergatik Euskal Herriera joatea. Eta, bai da. Ezagutzen zenuten ja Euskal Herria, egonda zeundeten leheno ere bai hemen? Bai, noski. Mendizalean gara, mendia gustatzen zaigu, bai. Horregatik antzaldibine bai, ez da? Vale. Eta txindoki daukagu aurrez aurre, Ze ona, ze leku egarra. Baina kasualitateagatik bukatu genuen. Ni zauztarra naiz, baina nire odola goierrikoa da, Nere aita behaza indarra da. Bai. Txindoki magaleku ere bai. Eta, hola zen? Bueno, eta nola izan zan hori, nolatan etorri zinaten oinez gaina. Etzeon autobusa galdu zenuten, edo errazkina, oze? Bueno. Erabaki genuen hori, karo, bizitzaldaketa egin, eta ondoren, ez genekien, noiz izango zen gure urrengo oporrak. Claro, lanak utzi eta gero zer egingo dugu. Hartu azken oporrak eta gero ja ikusiko dugu. Eta gure oporrak normalean dira oinez. Oinez iten duzue. Nepalera joan gara eta trekin bat oinez, beti oinez, motxilakin, kanpindendakin, hori egiten dugu normalean. Beraz, zergatik ez gure... bizitzaldaketa, zergatik ez dugu egiten hori transizio bezala, ez? Oinez, eta venga, aurrera. Eta etxian zezatzen zizuen, guraso, magaitak, noa zoazte oinez, Euskal Herrira. Han euri asko diteu. Zorak, bai. Lanari gabe, eta... Bai, baina, ondo. Bueno, eta zergatik Zaldibi? Zergatik topatzen duten leku hori, eta zergatik aukeratu zenuten Goierrira etortzea hor Zaldibira? Hori, zen kasualitateagatik, 3 urte bai. etxeak ikusten. Bai. Eta azkenen, Zaldibira, etxera ikustera joaten ginenean, festa bat zegoen, eta ezagutu genuen jende batzuk, celebreak ziren, igual gu bezala, celebreek, eta hori importantea da, ez? Dudi gabe. Leku bizitzera aukeratzeko, Dudi gabe. Egon ondo, jende, ez dakit, jatorrakin, ez? Ondo. Eta adibidez,
zuek garbizenek baten, ez zinatela hiriburu batea jungo, ez da? Nahi zenutela mendi onduan, kalian, baserri baten, ez da? Hori da. Eta han, Katalunian ez zenuten aurkitzen, deitzen dira masia, o nola deitzen dira? Baserria dira, ez da? Eta alkeria, pai balentzean, alkeriak. Epa! Me katxila mat. Bueno, eta, behitu, barkatu, hemen dazkat gibela eta bihotza, zein biharrek honekin? Gibela. Bai? Gibela bakarrik. Gibela bakarrik. Vale, bihotzak utziko ditugu hemen, txakurran bazkaia egiteko. Vale? Venga, oso ondo. Venga, eta hemen, vuelta, hauek bastarrea, eta gero oiazkoak infungo nahi. Ondo. Bueno, eta baserria etorri zinaten, baserritik bizitzea, ez da? Hori da, bai. Oraintxe, bakarrik egiten dugu txukuak, zagatzukuak. Vale. Hori badaukagu. Eta, bueno, gero ikusiko duzu, Vale. Ekarri dugu. Ze, ona. Eta, bueno. Hemen giltzurruna, baitu? Bai. Vale. Eta oiazko eta ardiak dauzkagu. Vale. Eta gure asmoa da, etorkizunean igual, gazta egitea, baina, bueno, orain ikasen nahi gara. Vale, orduan, zagarrondoak zeuden, ez da? Bai, zagarrondoak bai. Eta zagardoa egingo dugu aurten. Bai, Aurten, bai. Gurasmoa da, baina, bueno, a ver. Nik zagarduan aurri ikusten dut gauza bat. Ikusten dut. Zagarzukua balio du €4. Eta ardua, zagardua, €3. Tozatek, ze kusidade. Zakit, prozesua handiagoa da, ez da? Bueno, beste behar da, pasteurizatu eta enbotatu. Eta beste behar da zuku pelan sartu, fermentatu, gero botilan sartu, eta da bestia baino merkeo. Igual jarraitu zagarzukua iten, Zagardua etxeako, Bai, zagardua etxerako izango da, ziurrenik, bai. Nekatzi, laman, ez dut ulertzen ni batutan hori. Baina, ala da. Bueno, nola goaz? Ondo, ja, hau moztuta? Hau markatuta da, nola ikusten dezue? Pizka gehiago emango jo? Bueno... Pizka gehiago, Pizka gehiago. Zuri alde igual pizka gehiago. Vale, pizka gehiago utxiko ditu batzuk, baina hemen oleaskua jarriko ez martxan, ez da? Hauek bai goxatu, eta hauek bertan usten ditugu, gero txikitu, nola egiten dugu? Bai, hola. Gero atera. Bai. Vale. Bikain, haure sartuko dugunea. Venga, oiazko guztiare, bai dijo barroa. Gatza bizka bota jot untxillai, baino ez diot bota oiazkuai. Eta hemen oiazko desente dago, Bai. Gu beti, osagai bat, gatza. Beste bat, bakoitza iberia. Eta gero probatuko dugu salda egiten. Ondo. Gero beti probatu eta rektifikatu behar bada, rektifikatu, ez da? Hoi da. Ondo. Bueno, hau jarri dugu martxan. Ez que hemen hiru zukadari topatu gara, hau zeitu aningo dugu. Bueno, eta baserriko historiak iteituzue, baserriko produktuekin, eta paellana nola sortu zan? Zergatik hasi zinaten paella egiten? Usaiona botatzen zetune, eta bizilagunak nahi zuten, edo zer? Bai, noski. Baina, bueno, ez que hemen ez da hain ezaguna paella, benetako paella. Ja. Eta hola da, hemen paella egiten da... Arroza, igual, hau egiten duguna ez da egit, marmitako, ez da egit. Claro, paella dauka bere truko, bere xarma, ez da egin arroza eta bota... nahi duzuna. Ez da hola. Beraz, hasi genuen paella egiten, herrian, eta, bueno, jendea nahiko pozik zegoen, eta zergatik ez du egiten paellak enkarguz. Eta gure filosofia da, jakitura, valentziarra da, baina osagaiak erabiltzen duguna Euskal Herrikoak dira. Hola, zaiatzen nahi gara. Adibidez, inora alakantekoa da, hemen ez daudelako, hori da. Baina gero untzia, oiazko, hemengoa da, arroza bardekoak dira, olioa, errigora. Oliba olioa, bai, errigora, nafarrokoa. Gatza, añanakoa. Hori da. Beti erabiltzen dugu... Eta Laister, norak ere bai. Norak ez, nola zan? Bueno, igual bai, Bai, Zaiatzen gara. Banatza prestatzen nahi gara, eta, bueno, ikusiko dugu. Igual herriberan, bai. Ondo. Bueno, eta arroza, naparra, ez da? Bai. Ze varietate da arroza?
Erabiltzen duguna da borobila. Borobila, bomba arroza esatean, eta? Bai, bomba, hemengoa da marisma, da varietatea. Ona, ze gauza, ona. Askotan kanpotarrak etorri eta hemengo gaiak gehiago erabiltzitue, guk baino, Mekatxik lamar, hau dago marka. Bueno, hemen, txef. Eta gibela, horrela zeusten dezuek ero hemen pusketak, edo zeingo de hemen gibelekin? Orain, apartatu. Bai. Ez erretzeko. Bai. Eta, sukaldaren zako pizka bat jateko, Benetan? Aperitibo bezala. Ze ideia, ona. Osa, sukaldari beti gibela jateitu. Premio bat, da? Vale. Que reparte se la mejor parte. Ona. Oidek. Arrazoia. Bueno, launak, hemen txea igea, ingo deuna da, aragitana ondo markatu, gibela gatea tajan, eta guantxe gaude gueltan, erreportai bat ikustea jungo gea. Ezagutzen dezuet beha zeinen kaxola? Kaxola, bai. Te gauza honak iteitun, eta puntxakoak, beste arroza bat prestatu digu, eta guazen ikustea nola iten duen. Guazen ikerrena. Haupa, kaixo Joseba, hemen txegode, beste behin, behasainen, eta nun eta kaxolan. Ni Iker Markinez naiz, eta gaurkoan arroz berezi eta goxo bat prestatuko dizuet. Lehen aurreatu dizuet, arroz goxo bat egingo genuela. Bai, ikusten dezuela osagaiak mailan ditugu. Hemen kaxolan, 2 arroz egiten ditugu normalean. Bat izaten da arroza barazkiekin, eta gaurkoan egingo duguna dela arroza barazkiekin, baina baita otarrainxka batzuekin. Lehenengo gauza, arroz bat egiten dugunean, pentsatu behar duguna da, arroza zen motatako egin behar dugun. Gu gaur erabili behar dugun arroza hau da bomba varietatekoa. Da Euskal Herrian, Nafarroan konkretuki Argeda zen, dugula Alkaraban izeneko familia bat, eta berak egiten dutena da, arroz ekoizpenak, baina gaina varietate ezberdinetakoak. Karnaroli Italiatik ekarria, bomba normalean, Valentzia eta Castellon inguru horretan azten dena, eta gu duguna da gure bomba. Beran, Nafarroan egindako arroz zoragarria. Beste gauza bat oso kontutan eukitzeko izaten da, paella nahi dugun, edo arroz saldatxua. Eta nire gomendioa izaten da Euskal Herrian ez dugunez paellarik, normalean lapikoa txikiago izaten direlako, eta lodiera handixangoa hartzen delako, arrozak saldatxugoak izatera. Eta horretarako oso importantea izaten da salda on bat egitea. Gaurkoan, pixka bat errezteko, nola ez, egin duguna da, barazki batzu potxatu, tipola edo zanauri pixka bat, ongi erregosi, eta otarrainxken buruak bertara bota, tomate pixka bat, eta uraz estali. Eta ordu erdi bat irakin ondoren, dena kolatu, eta estarruz natural hau edukiko dugu, eta itxaz zaporea duen salda zoragarri bat. Gero ingo duguna da, barazkiak, banan, denak lapikora bota, olio txorrotada batekin, gaz pitxin bota, eta denak erregosiko ditugu, baino puntutik pasatu gabe. Hori ere baita garrantzitsua da. Pixka bat gero, arroza jaten dugunean ere, horre ondadin baita testura, kolorea bakarrik ez, baita testura hori, nabarmen ikusi eta sentitu daiteken. Erregosi ditugu, barazkiak esan bezala, eta testura esan dizuetena hauxe da. Barazkia gera dadin pixka bat, ez gordina, baina bai presentzi pixka duela. Momentu honetan sua bizitu ingo dugu, eta gure arroza bertara gehitu. Arroza gehitzen dugunean, ingo duguna da, hau pixka bat erregosten eduki, esan edona da pixka bat arroza tostatzen bezala, hau ere pauso oso garrantzitsua izaten da, ordua jarri behar da, eta etxeko guztiak ordu horretan baino lehen txaoia mailan prest arrozari etxoiteko. Beraz, arrozari itxanon egin behar diogu. Orduan, minutu bat pasatu ondoren hemengo arroz hau guztiko dugu gure saldarekin, eta 15-18 minutuz edukiko dugu, hori dena guztia irakiten. Nik bota diot, arroz kantitatearen 3koitza salda. Paella bat nahiko balima genuen, 2koitzarekin nahikoa izango litzeke. Eta oso garrantzitsua, 10 minutuan edo, subizian egotea. Eta esango duzu eta otarraxka noiz sartu. Otarraxka sartzen ditugu, 5 minutu falta dinean, orduan sartzen ditugu otarraxkak gure arrozean, duen testura hori ez pasatzeko eta ez lehortzeko.
Bueno, eta aiatu da momentua, arroza prest, eta platereratzeko hemen ditugu bi plater. Bat, orokorra izan bar dena, eta bestea lagungarri eduki bar duguna. Lehenengo egin bar duguna da, otarrainskak lehen plater honetan ipini. Eta orain, ikusten duzu ja, otarrainskak platerean ditugula, hemengo arroza egin bar duguna da, lehenan astu. Eta hor gehiatu den salda hori, krematxua geratzen dena, horrelaxe lortzen duguna da, arroza honek eukitzea, textura meloso bat. Orain ingo duguna da, platereratu, eta orain geratzen zaguna da, gure otarrainskak, txukun-txukun, arrozaren gainean ipintzea. Bueno, hause da, kaxolako barazki arroza otarrainskekin. Zei, Joseba, Gustavo Altzak, badakizu Goierrin aurten, 2025-en, aurten bai ez dala pasatuko. Alkarrik, Iazabalen olako bajango diago. Hau, Paiker, tagora kaxola, tagora Goierritarrak, Oida ikasta. Mila esker da hoideko itxura arrozorrek. Ai, ama. Bueno, jarraituko xatzen, dago hemen jarraituko dugu. Txe, launak, hemen, oiazko listo, akau bila bazterra amateko, ezta? Bai, eta orain, apartatzen dugu. Eta hemen, arrautza prekitu egin da gan, Bai. Ze itxura. Ez que oiazkoa prekituta asko gustatzen zein nahi. Ai, ama. Bueno, hola dakau, eta guain bainatxo gota bezkio, eta? Venga, gota erdira. Earra. Vale, suave, lasai. Bueno, eta zuek bikote, nondikan eskatzen izkizue paellak? No haino eramate dituzue? Segun, zenbat pertsonarako da. Normalean pesatzen nahi gara paellak soziaen, bertan. Vale. Eta Goierrin egin ditugu dezente batzu, bai? Orduan zue jutezate lekura paella prestatzen da? Normalean, bai. Ze ona. Claro, ez daki, 50 pertsonarako egin behar dugu, claro, ezin dugu, bizu asko dauka, beraz, normalean, hori, dana ekartzen dugu, sua, borobila hori, paella dana, eta han bertan prestatzen dugu. Bai, show cooking bezala, ez? Ona, bai. Eta adibidez, eskatu aldute arroz con cosas gukitmen iten dugun bezala, o iten dezue Valentziarra. Hau jaten nahi gabe, kibelagoek daude, ezin hobiak. Gazta piperrakin. Ze ona. Iten dugu arroz tradizionalak. Paella valentziana, baina baitere arroz abanda, arroz negre. Arroz negre. Vale. Arroz negre, pentsatzen dut txipiro jana izango dala, ez da, beltza. Vale, eta abanda, zer darama arroz abandak? Arroz abanda tepia, tipula. Gero... La calamarra. Bueno, tepia, calamarra edo txipiroya. Bai. Cefalópodo, vamos a dejar ahí. Tipula, eta gero arrainaren salda. Bai. Eta langostino. Vale. Bueno, gero ya azafrana, oliva, rosa, tomatea, ñora ere bai, garrofolla, paella olla, baina hori ez. Eta gero, arroz hau, jaten du, aiolikin. Vale, alioli bat, eta? Baina hemen iten deun maionesa de ajo ez. Alio olio, ez da? Bai. Vale. Bat gustatzen jaiten da, ze pikantia da, hola. Nik esaten de gaina. Jendeak, alioli pia gizenteutanik. Alioli ez du gizentzen. Gizentzen du maionesa de ajo. Osea, jaten dezua kutsaradas. Baina alioli ezin da asko jan, Zut, bai, pizkat, baina ez asko, porque zutan jartzen zaizu agua, ez da? Bai. Eta hori, bai, arroz arrainakin, arroz abandan, egiten dugu salda aparte, noski, bat egin behar dugu. Baina hemen paella valentzianan salda egiten dugu paella bertan. Hori da, desberdintasun handiena. Hemen adibidez ikusten dira jatetxek paellak egiten dituztenak, eta ere bai, leku askotan ikusten dira, eta askartasunagatik ikusten dut, azkenian salda beti prestatuta dago, sofrito bat egiten da, eta gero ja salda botata. Baina hemen ingo deuna da gaur hemen salda, ez da? Bai. Eta horrei... Beraz, aprobetzatzen dugu, hau da gure abekrem, esaten dugu, ez? Hau da, benetakoa. Hoi da. Sokarra eta egiteko geore bai, ez da? Igual orain, ñora pizkat. Vale, ados? Bai. Hemen dikan, ez da? Bai. Pizkat zerri ditzen diozu? Horrela? Bueno. Bai. Venga, horrela botako jo.
Ñora pixkat, guain adibili berko beha, pixak jo. Piperra botatzen dionien adibili berko, gero tomatia eskar botatzeko, ez da? Bai. Vale. Guain ñora pixkat, sukaldatzen dezue, eta gero haure bai bazterrea bota eta piperra utza botatzen dezue oliota, piperra utzare hemen bainan gainetik. Hemen gainetik. Vale. Eta ñora, esplikatzeko jendia ñora. Ñora da piper lehor bat, ez da? Bai. Alakante, bueno. Alicante. Bai, Alakanten erabiltzen da. Hori Valentzin ez. Igual paella benetako o Valentziako paella valentzianan ez dute erabiltzen, baina Alakanten bai, eta hau da gure toke, bai, nozinik Alakantekoa. Gurakau pike berdina bizkaitarrakin. Oie, txorixo da nahi, txorixerua botatzen jo. Dala piperra txorixerua, gaina izenak beak esateu, txorixerua. Eta Gipuzkoan ez zaio botatzen, txorixua. Ez piperra utza bai, baina txorixerua ez. Antzeko parezido. Gu beti borrokatzen nahi gara, osagaiekin, baian, bai. Nik usten dut hemen ja piperra utza botako deula? O nola ikusten dezu? Botako dio ja piperra utza? Bai. Bai. Venga, ja itxura hartzen nahi da, ezta? Bai. Itxura eharra daga. Bueno, la piperra utza bota. Vale, eta guen askar tomatia zeatikan piperra pixkat erreberdan da pixkat. Bestela, geho garratza gelditzen da. Hoi da. Bi vuelta eman. Eta ja bai joa tomatia, eta dana goxatuko dugu. Eharra historia. Eta zenba denbora utziko dugu goxatzen hemen tomatia horrela? Biste minutu pare bat, erola? Frikitu arte, bai. Hala, pixka goxatu arte, ezta? Bai. Gaina guain tomatian urakin iten da askatu behiko, ja... Orain ja igual, nahi baduzue, igual ja, dena, ja... Ja, dena, vale, oso ondo. Zeitxura zekaken honeki, gauza, erra. Bueno, eta zuek bilok, pentsatzen dut etxe guztitan iten da lan paella, baina nun ikasi zen duten? Txikitatik, País Valentzian egiten dugu paella egunero. Vale. Beraz, ikusten, ama eta aita, ikusten ari gara, betiko paella egiten, eta gero, Lagunak. Bai, lagunakin egin dugu, eta, bueno, jakin minagatik, ja, formatu dugu pizka bat. Piztuko kanpokoa, piztukoet? Bigarrena. Bigarren zua. Vale, a ber, iristen naizen bigarrengo. Bai, itxiko naizena. Venga, iritsi da beste aldeaino. Esa pata punto esak izore. Ondo, eskerrik asko. Vale, horkoak. Gero festetan normala da paellak egitea, kalean. Zer da? Igandeko janadera ere ba, etxe guztietan ia igandetan jaten dago, o edo zein egunetan jaten da? Normalean igandero. Bai, nire etxean igandero. Eta festetan beti daude, ezta? Bai, beti, eta gauean ere bai. Festetan, gauean ere bai. Payasen, diaban... Bestela sakrilegio bat da paella jateko afaltzeko. Baina, bueno, guk egiten dugu, Normalian bazkaltzeko da. Bai, normalian bai. Bueno, hemen zen, noiz tokatzen zaigu honei ura botatzia, edo zein berde burrengo urratza zein da? Gala izte ura, ez da? Ura, bai. Ja, ura, bale. Baitu, hemen daka prestatuta, hemen epela jarriko ez, eta zuek esan noiz arte bota behar dioten, Bale, botako jo... Bota, lasai. Bale, bildurri gabe, ez da? Bai. Venga, bani, joa, zeiten dezu, eragi guztia ia estali arte? Bai. Bale, ez da? Eta gero, zenba denbora eukitzen dezue saldau martxan? Ni pentsatzen hori garrantzitsua izango dala, ez da 10 minutuko gauza bat. Baina hori ez da matematiko. Ikusi behar duzu zenbat arroza daukazun eta zenbat salda, jokatu behar duzu horrekin, Vale. Ez da matematika. Ja, eta arroza, akizue gaur egun modan dauna, arroz horiek, olako finak bianak eta beste batzuk ez dakizeta, nola izan behar du paella egoki bat? Loditasuna ez du ez gehiagi ez gutxigi egoki behar, ez da tamaina beti, dana bezala. Paella ona da fina. Finagua. Baina fina ez du esan nahi... Bai, grano bat arroza. Grano bat. Ez dakit, 3-4 grano, hori bai. Fina, hobeto da. Claro, bestela sokarratatea bihar dare bai, ez da? Hori da, bestela mazakote bezala da. Eta fina hartzen du hobeto zaporea, salda zaporea. Ikuste zu hemen ze glia da indeune harra?
Segon nahi. Vale. Molt bé, bikote. Earra indio gaurkoan. Pixkat urgeio, o nahi korrela? Beste litro bat? Venga, beste litro bat. Pizkat. Venga, beste litro bat. Otako jo. Hau, listo. Beste litro bat. Oso ondo. Bueno, eta gero, babarruna hondi horiek noiz botako ditugu? Arroza baino gero. Arroza eta gero. Arroza eta gero. Oso ondo. Eta orain, irugarren zua piztuko dugu ere bai? Bai, eta zua... Eurra eman, irekiten hasi arte, ez da? Bai. Bikai. Bajarriko dugu martxan. Vale, hau badi joa. Vale, eta ingo deuna da, salda martxan jarri. Hau utziko dugu martxan, gibela jaten jungo gea. Eta ingo dugu, Done Pedroa jungo gea, ehundoko kontserba dazkala, San Martiniko merkatuan daude, eta guazen ikustea. Eguardio, Norberto Mazabel naiz, Hondarribiko arrantzalen lehendakarila, gaude San Martinen merkatuan, etoan ikusko dugu, Done Pedron daukan postua. Bueno, gu gara Hondarribikoa arrantzale kofradilla, izena du erderaz kofradilla Marente San Pedro, eta dendari jarri ginen izena Done Pedro. Mexiko dendan jarri ginen Hondarbilan handela 12 urte. Aurten guztaian ireki ginen denda bat Hondarbilan gastrobuti bat, piskat beste enfoke bat emateko produktori eta gure arropari. Eta, bueno, esan ginen eskailera bat hemen Donostiko Merkatu San Martineko etortzeko nara, eta hemen gure produktokin. Bueno, Hondarribiko kofradia sortu zen 1371 osea, gaur egunean dauzkat 674 urte, erraz esaten da, handi segitzen dugu, lehen gure aurrekoat oso onditzuten, gu gure ondo iten egera, porque mantentzeko horreloko kofradi bat besturtian, gaur egunean dagoen bizitzan modu klasia ez da berdina, arraia konsumone jatxin da, eta geztu inun, pues, bueno, gure izena saltzeko leku askotan, pues, manera bat esango zela, gure produktua saltzia. Rapatzen dugun produktua. Txardina, txitxarruak, atuna, patudo monja deitzen duguna, aluxia, eta gero dazkagu pudin batzuk aluxiena, bueno, dena tipisko bat. Daztatzeko jartzen dugu produktua, eta jende probatzen duguna konten dago, eta produktu oso da. Eta gero nahi balen badu, prestatzen dugu botarre batzuek, opari bezaliteko, edo eta tiki bat nomatira regalatzeko. Gero aurtenera zigera arropa, pixkatin dugu arropa zera linea bat atera, eta Hondarbilan oso ondo saldu dugu udan, eta ekarri dugu hande laste bat onara merkatura, eta jende gustatzen zaion. Oan gure historia esplikatuta, joan gure produktu ikustera. Denboraldia laiztera ziko da, eta hau dire produktuak denboraldi bakotxa zer rapatzen dugu. Azten gara beti berdelakin hilebete bat, hilebete bat rapatzen da zarikin, eta beste amos, bi barko mota diferente dire. Berdela dauzkagu formatua otabillo, latan, eta hau dago olibakin, eta gero dauzkagu eskabetxe. Gero ja berdela bukatzen pasatzen denean da, arraiba pasatzen dena azkar, gero azten gara antxuekin, hau da produkto igual importantena, salmenta gehiago daukan ere bai. Antxua berez dauzka formatu asko, zenbat formatu txikilua, antxo txikilua da, eta zenbat formatu ondilua, oza, garraia ondilua da. Joan uste du eta hau konserban artian da produktu estraia. Gero ja, uda berri bukatu ondoren, antxu bukatu ondoren, azten gera udan, eta azten gera ealutxiekin. Da produktu hau, berez da produktu osona, dauzkat iruzati, mendrazkaldia, balore gehiago daukauna, gero bizkarrekoa, gero itzatzaldia eta gero burualdia. Hau gorrilla da atun gorrilla, gu Hondarbilan ditzen dio motza. Guk harrapatzen dugu morduan amos 1 kilotik gotila nahiko arrisko da, minon da minetzak, onago da atuna, eta luxien minon. Eta gero tartian, hau ez da askoa saltzen, urtia saltzen da, besturtetan ez, da patudo monja. Haure konserbeiten da tamainotikan, kristala hundilan, zera kristala txikilegoa, gero latan ere bai, porque, claro, bakotxa ikusi behar duk, ze posilu jan, ze kantia nahi duen jan. Gero ja atuna bukatzen denean, hona azten gera txitxarrokin eta txardinakin.
hau formatuen saltzen dugu beti latatan, 80 gramoko lata bat. Gero nahi nuen konbidapena bain ikastola guzilegri, bueno, nahi badute kofrabiat ikusi, nahi eta guria, pasaikua, getarikoa, gurekin kontaktu jarri, eta pozik atu guinuken, talde batzuk ikastolekoa, espikatzeko guzen garen eta gure historia zein den. Eta raian nondik etortzen da, nola harrapatzen dugun, nola saltzen dugun, gero bizituatzen zen, zare konpontzaliak nola konpontzen den zariak, gero subastan nola iten den, arraian salmentak, oso egun polita. Ikastola asko tortzi de, eta nahi nuken luzatu konbidapena ikastola guzilet. Bueno, da hemen bukatzeko hemen duzute gure produktua, eta nahi bazute eta azatu gure produktua hemen gaude San Martín Merkatuan, Done Pedron postuan, eta bueno, ara, gero arte denekeri, eta gero arte Joseba. Bueno, earra itxura hartzen nahi dana, Norberto, mila esker, egia esan, earra generoak azuna, dena bertakua, eta hola jarraitu, beste hainbeste urtean, aberregila dan. Besarka handi bat, eta goemen jarraituko dugu gurian. Bueno, inbiar deu da astatu, salda nola di joan, ez da? Bai, da. Vale, salda, zeon bihar du? Xoxito, gatza puntxu potentia euki behar du. Osa, guen hartzen deun zaporia, gero arrozak zapore hori eukiko du, ez da? Gutxi gora bera? Hoi da, baina ez gatzegi. Ja, hoi ez da ere? Ez, puntxuan. Bere puntu. Bere puntxuan, bale. Orduan da astatuko deu, a ber nola di joan. O kolori harra hartu du salda bintzat, A ber. Pizka sosito, no? Bai. Pizka sosito dao, botako jau gatza. Gaina arrozak eta beti behar izatute xente gatza, ez da? Bai. Bueno, botako jau horrela, xe. Vale. Ekarriko dugu, honekin buelta bat emango jau. Hau, nik ikusi izan dut, eta erabiltzen dira olakoak, baina zuloi gabe, ez da? Pizka txikiagoa, ez da? Que arroza... Ez gelitzeko katiatuta hor. Vale. Egia esan, erra da, erraminta honakin ibiltzeare berria izate, eta gero ikusten detena ni jendia egiten dena arroza beti ibiltzen zate soinua ikusten, ez da? Garrantzitsua, sokarra eta asko gutxi izen badakan ikusteko, ez da? Ona. Bueno, hemen egon daia, bakizu telebistak magia iteula eta 40 minutu egon geha hemen, horreatik ibela dana jandeu eta traditxo bate bai eman deu, eta guen ningo deuna da, arroza bota, o lenda bizi azafraiak, bere bai bota behar deu. Orain, azafraia. Azafraia bota behar deu. Bai. Vale, esan dezu, zue txikituta botatzen dezuela, ez da? Bai. Vale, onera botako, bale? Ondo. Vale, gatza pixkat botatzen jok, zeatikan beti, gatzakin hobeto puskatzea. Botatzen diotola gatza pixka lorilla, tak? Eta gatza loriak iten dio frikzio pixka gehiago, bai, eta erresago txikitzen du. Horra iten dio, eta baitu, lau huelta emate izki jo. Bueno, bergatzakin pasa ditegean, honekin, ez dio nahiko eta bitu gola, txikituta, botatzen deu. Truko gana, Vale, venga, guain botako jo mendanetikan, pixkat. Ona, vale. A ber, moituko deu, hor dakazu makila, ez da? Hau da gure kolorantea. Zure kontu. Hori da, ez kolorante laranja hori, ez da? Hori ez. Hori bota baino, hobeto txurilla egotia, Ez alda ala. Hori da, bai, ezke jendia kolorante zean naranja hori botaten, nik katxizla, ama. Ez bakazu azafraia, piperra gehiago bota, automatia gehiago bota, baina ez bota, holako gauza iran, ez da? Hori ez. Ondo. Gaina zuek bai iten dezuena da, dana aldan neurrin beti ekologikoa, bertakua, baserrikoa, horrei buru belarri zaudete horrekin, ez da? Bai, noski, elikadura buru jabetzakin horrekin gaude, bai. Osa, guretzat hori da, bueno, erabaki politikoa, oinarritako bat, eta? Bai, osea, 4 urtean behin bokatzen dugu politikoa, bai, baina egunero bozkatzen dugu zer jaten dugu. Dudio, nik hori askotan esate, zergatik daude hainbeste gauza plastikon barruan, zergatik daude hainbeste, guk eroste deulako. Bai. Ez bakendun erosiko, ez da neongo. Eta gainera, erosi behar dugu gehiago herriko merkatuan, denda txikitan, hori importantea da guretzako. Bueno, hau botatzeko garaia da? Orain, arroza ja. Arroza ja eskatzen dago, ez da? Bai. Zue botatzen, zu bota, isa bat bezala botatzen dezute, ez da? Gurutzan. Gurutzian, hori da, isa bat bezala. Ez da erlijioatik, Aitaren da semiaren. Da... Zalda kalkulatzeko. Vale. Ondo dakago horrela orduan. Eta orain ja. Lasai naztu.
Bai, eta hori esaten dana beti anakaratu, arroza pixkat markatu, oliotan da hori, hemen ez da hori gertatzen, ez da? Ez. Ez, arrainaren paellak. Horrun bai egiten dezu hori. Vale. Arrozaz fijituta pizkat, eta gero salda. Ados. Claro, baina salda ja daukazu, aparte. Claro, prestatuta. Ondo. Bueno, hemen txe, eharra itxura hartzen nahi da, arroz hau. Ai, ama. Bueno, eta falta zaiguna da, hau, eta hau. Ja bukaerago? Orain, erromeroa. Bai. Erromeroa ze botatzizu, pusketetan? Ez, hola. Hola, osoikan pare bat puska botako ditugu? Bota dana. Zaporea emateko. Ados, zapore emateko, pam. Baina uzten dugu bakarri 2 minutu. Bale, pizkat infusionatu eta gero atera, eta? Eta gero azkenean, bukatzean, ja dekoratzeko. Gainean jarri, itxura iteko, bale. Arginan perejila jartzen bezala. Bale. Hau da gure perejila, Bale. Egia zan harra da, zeatikan, hemen badao, baina hango basuan eta bezkaia eta erromerua eta pila da kasu, ez da? Bai. Hemen erromeroa dago, bai. Eta perretxuku salia basatean, perretxuku salia asko da, hori bai, Bai. Ute zeate hemen, mendirare bai. Pizka bat bai. Bueno. Bai, eta iparraldean, bonetu batzuk atu genuen, uda honetan. Onto bilao, kontxila mat. Bueno, esango izu, gero itxingo deun nun dauden. Haue, bai, noiz bota berdeu. Bukaeran? Orain erromeroa... Ateratzen deunean, orduan botako dio. Bai, gero. Meneo... Txiki bat, eta ja ez da ikutu bihar. Intokable, bai. Eta energia beti bixi. O gero bajaztu iten da eta bukaran berrio gora, edo zein da? 8 minutu topera, eta gero medio gas. Nik badakizu nola iten deten arroza? Eta hori eskatzen dut, nik jendia ez maneteko, bost a bost. Bost askar, bost mantxo, bost askar, bost reposo. Eta azken minutu zokarrate egiteko... Baina hori bigarrengo bostak, ez esaten dut. Bost askar, bost mantxo. Gero emateo bost askar, azkenengo zokarra ateatzeko eta gero bost reposo. Eta hola itet eta nahiko ondo ateatzen zait. Azkenean bakutza bere trekin baina kartu dertu. Nola da hogatzaki, pizka gehiago? Pizka gehiago. Vale, ondo aiaiz. Vale, oso ondo. Vale, azkenean arroza, 20 minutuan, gainean ikusten detena, leno ikerrek esan duen bezala, arroza, ez du egon behar jendia hitzeiten, eta arroza martxan, da gero, egin da gau, eta eseritzeko 5 minutu 10 pasatzen dira, ez da berdina. Jendia maian egon behar du eserita, ez da? Pasatzen da, bai. Eta orain igual ja erromero ja... Ateako deu, erromerua. Bai, eta gero dekoratzeko... Gero gainean jarriko ditugu berri. Vale. Oso. Eta hor utziko bain duen gehiegi hartuko zuen zapore, edo igual ja pusketak ingozian edo, ez da izue gustatzen? Que goierrien jendea... espezia... Ez aile gustatzen asko espezia. Barazuia eta piperra, listo, Eta orain ja, meneo txiki... Bat, eta ja kieto. Eta gero ja, Vale, hauek gainetikan, ez da? Meneo txiki bat. Oso ondo. Zitxurari deken hartzen, hau. Ona! Earra indio gaurkoan, bai. Ondo gaina leku guztitatik, ez da? Ondo harrapatu eta gehiagi esperatzeko. Zeuza, gaina hemen untxia gero gelditzea, hola. Ez xamurra gelditzean, Bai. Gauza earra. Bueno, hau da, hau ja, indabak bota, eta bertan usteko. Eta orain ja, hau. Venga, bai joaz, horrela ondo banatuta. Hau, indaba, eharrak ekarritu zu, hau ezea, emateu Gokun indaba magikua, eharra puzka, hau gana, supertzaila biedateko da. Kame. Kame. Bueno, guantxe gatoz, utxiko dugu paella iten, eta guantxe gatoz, hola, zagarzukoan, eta hau jatea. Buen arte. Bueno, lagunak iritsi da unea, Bai. Entzute aldezue. El txup-txup. Earra historia, hau da mermela da egiten dagona hemen, Bai. Indana. Eta bueno, hau bai. Sokarratu zaina ja. Guain ja itxalduzuak, ez da? Bai. Itxaldizuak, eta hemen, zeiten da, danan astutzen da, guain hemen batzutan de bai, jartezaio papeltxoa, zeo zein behar da, edo ja zuzenian jatea. Bueno, itzoin 5 minutu. 5 minutu erreposo.
Eta gero aurrera. Ba, bota zagarzuku pixka, eta txintxin bat ingo deu, eta ja, itxaldu deu. Eta guk, Valentzin jaten dugu paellan bertan. Bertatikan, ez da? Bai. Eta nola iten? Da trivial bezala, gure zatiak daukagu. Bakoitza bere gazta pusketa daka. Hori da, eta nik oiara usten dudanean, ja, zuk... Ja, jaten azteko. Alduzu nere... Pusketara. Bukatu desunean, goiara usten desunean. Baina bestela... La banka da. Bueno. Eta erromero, falta. Egitea. Bueno, erromeroa jarriko jo horrela xe, ez da? Hori da. Adibidez, hemen, eta hemen. Earrain deu. Txintxima merezi dunek. Bikote, eskerrik asko tortzeatik, eta jarraitu, Zaldibiko vuelta guztin, paellak eramaten. Eta aldezuen leku guztita gun prestatzea. Bai, noski. Bueno, nola topatu berdeu, sare sozialetan, nahi badegu lako paella basu egitea gure txian? Bai, guk Valentziarrak, gara? Bai. Ben daukagu, eta Instagram daukagu. Valentziarrak, eta erraza. Erraza, area gun, zuei kasoin, eta goxatu. Bueno, zuen gatikan, eskerrik asko. Adio.